Kaixo, Franka Rame, antzerkigile eta aktoresaren ipuin bat kontatuko dizuegu. Ipuina, Dario Fo, antzerkigile, aktorea, eta Franka Rameren lankidea eta bizikideak kontatu zuen lehenengo aldiz, Franka Rameren hiletan, hain zuzen ere, hileta zibila, Milango kaletan egin zena. Adan eta Eva. Adan eta Ebaren benetako istorioa. Paradisuan daude. Bai, paradisuan gaude. Jangoikoak sortuak ditu izaki guztiak. Zerua, mendiak, zuhaitzak, basoak, animalia guztiak, baita gizona ere. Gizona? Ez. Gizona baino askoz lehenago sortu zuen Eva, emakumea. Bustin fin batez moldatu zuen, eta gero putz egin eta hitza eta bizitza eman zion. Etan zebilen Eva, paradisuan batera eta bestera, eta non topatu zuen bere kideko arra, Adan. Basoan, iskutatuta, lotzati, beldurti begiratzen ziona. Orduan, Eva inguruan hasi zitzaion saltoka eta zilipurdika. Orduan kreatzaileak esan zien. Zuek zarete paradisu honen jabe. Zuek erabaki zer egin eta nola bizi. Hor zuen aurrean bi zuhaitz eder dauzkazue. Eskerreko zuhaitzaren fruituetatik jaten baduzue, betirako biziko zarete. Hilezinak izango zarete, nire ingeruak bezalaxe. Eskumako zuhaitzak aldiz, sagarrak ematen ditu. Sagarroiek janezkero bai, hil egingo zarete inoiz. Hileskorrak izango zarete. Eta zuen lehenengo gaia izatera bueltatuko zarete. Lurra, bustina. Eguneroko jana lortzeko lan egin beharko duzue. Bai, lan egite horretan, jakituria, ezagutza lortuko duzue, baita zalantza ere. Elkar bezarkatzeko gogoa piztuko zaizue, eta bezarkada horretatik kume berriak jaioko dira. Birritan pentsatu gabe, Ebak oihuka dio. Nik erabakita daukat. Bigarren zuhaitza nahi dut. Sagarrak ematen dituena. Jakituria, ezagutza, zalantza, hori zedan nik nahi dudana. Eta nola ez? Maitasuna zer den probatzea. Orduan, jangoikoak harrituta eta haserre Adani galdetu zion. Eta zuk zer erabaki duzuzuk? Zer nahi duzu? Betirako bizi? Ala hasiera eta bukaera daukan ditxosozko maitasun hori ezagutu. Eta Adanek, erantzun? Dudak dauzkat. Baina nik ere jakin nahi nuke zer den misteriozko maitasun hori. Naiz eta gero dena bukatu. Txiz, pun. Adio, Dario! Arrivederci, Franca! Il secondo albero, quello delle mele. Se devo essere sincera, Dio, non offenderti, a me dell'eternità non mi interessa più di tanto. Invece l'idea di conoscere, sapere, avere dubbi mi gusta assai. Non parliamo poi del fatto di potermi abbracciare a questo maschio che mi hai regalato. Mi piace. Da subito ho sentito il suo richiamo e mi è venuto un gran desiderio di cingermi. Cingermi, che bella parola che ho scoperto. Cingermi con lui e farci, come si dice, l'amore, farci l'amore. So già che questo amplesso sarà la fine del mondo. E ti dirò che appresso il fatto che mi toccherà morire davanti a tutto quello che ci offre in cambio, la possibilità di scoprire, conoscere e vivendo, mi va bene anche quello. Pur di aver conoscenza, coscienza, dubbi e provare amore, ben venga anche la morte. L'ha scritto Franca. Ed è la prima volta che mi capita di sentirlo in pubblico.